Kaixo hemen baikugen eta gaurko ginen gauz beste bideo baten eta gaurko ginen gauz Zelda Breath of the Wildeko urrengo kapituloan. Aurreko kapituloa espaldoz ikusi, pasatu ikusi eta gero bueltau. Eta bueno, hori izan da aurreko kapituloan, jarraitu gendun laugarren herrirantza. Eta kapitulo horretan, santutegi bat egin gendun, Giga klaneko lehenengo etxaia topatu gendun, beste etxai batzuen kontra burrukatu ginen, eta gainera topau gendun, oroitzapen bat. Zeldaren zaldierekin erlazionatutako oroitzapen bat. Hor egin ondoren jarraitu gendun gutxinaka laugarren herrirantza eta bukatu gendun puntu honetan. Eta puntu honetatik hasiko dugu gaurko kapituloa. Laugarren kapituloan esan gendun lehenengo jungo ginela hor dagoen santutegi horretara. Baina nire ustez nahiko urrun dau, orduan nik uste zuzena jungo garela dorre hori egitera, posible baldin bada, eta gero ja jungo gara urrengo herrirantza, bai? Ze nahiko gertu geratu ginen horrengo kapituloan, bai? Ze gainera, hor ikusi aldozu ez, urrengo piztia, bai? Orduan, jungo gara dorrerantza, ze, azkenan dorrako kitea ondo dau, ikusi duzue gainera, desblokeatzen dugu zela ez, mapako zona barriak eta horre gainera, aukera motozku ikusteko zer dagoen inguruan eta bai planifiketako, bai? Bale, orduan, hemen estruktura batzuk dauz, ikusten ari nazenaren arabera. Oibo! Bale, beste jefe bat, baina uste dut gainerazteko fletxa nahiko orduen. Nik uste dut eskapo ingo garela, bale, dosiatuko gara, ez dakite, mongo dozkun denbora. Txon, eskaira batzu dauz, hori da, revisako dugu beste lauen fletxak, baina nik uste dut ez tekogula fletxa nahiko, baina bai. Bale, kontuz, hori da. Oiamo! Bale. Beste momenturen baten, hobeto ekipaute goi esenien, ez dakit, fletxa gehiago gorekin edan edarakoa, igual zetuko gara horrelako baten kontra egiten, baina momentuz ez, bale? Momentu denoetan, esan dugu moduan, ez teko fletxa nahikoa. Tiro, hemen zetakiko txue diez, ez? Bai, bale, etakoko dugu bat, badakizue txuek atakatzen duen, bat atakau eskero, bestiek eskapo biten diela, bale, orduan, hori. Bale, eta gutxineka gorantza, bale? Bale, hor bokoulin batu ikusten duaz, hemen, bitu hau, kusi, bale? Hartuko dugu honekin, eta atarako dugu, iopa! Aiba! Kolok bat. Bale, semilla kolok bat mozku. Eta hemen dekugu kofrea. Bale, izotzezko fletzak, ondo, bale? Bale, goko gara hemendik. Emoto ez tala energiak, bilatuko dugu, baina, nik uste dut bai, etxeltzen garela, Heldu gara goiko partera, eta hemen hainbat bitxo dekogu. Estos tikusi, hori da. Bale, hemen dekogu. Nik uste igual inelko dugula, Behar bat da bai. Bale, jungo gara hemendik, hori da, astiro, eta jazta, azkeneko tramue. Venga. Bale, uste dut inelko dugula, Erabiliko dugu Revaliren amigo, bale, hori da. Bai, erabiliko dugu Revalirena. Bale, ingo dugu salto ona. Karo. Ingo dugu salto lehenengo ona. Bale. Oi, joma! Aizea kontrara dator, Bale, hori arazo bat da. Hemen bebai, ez da? Igual ezingo dugu egin, Momentu bat. Ai! Kaka. Bale, aiziereko kontrara. Claro, berez, bale, hortik jun behar da, bai? Baina aizea, ez dakita hemen aizea dauen ala ez. Bale. Bale, eta jarriko dugu horren gainean. Bale? Hori da, eta ingo dugu berdina, bale? Baina hemen aurrean. Eta honekin ingo dugu bardina, bale? Txara. Roko gozor. Bale. Jarriko dugu hemen. Ze, ura ezin dut izoztu ez da. Bai, hori esnekin, bale? Errezago esan, ez? Bale, pentsatzen abana baino errezagoa da. Bale, hori da. Bale, eta... Bale, ordene errezago da. Baina ez dakit hemen aizearen arazok ingo dugu, nengoten dugu baiet, hemen korronti ikusten dut. Ingo dugu salto hemendik. Hori da. Eta berdine, hemen berdine, bale. Eta orain erabiliko dugu Revaliren boterea. Vale.
Hori da. Uteko gora. Eta jazta. Eldu gara gora hartinen, bale? Jazta. Bale. Eta hor dekogu maparen zona barria desblokeatuta. Bale? Eta ikusi aldugu laugarren herria. Oso gertu gauz. Oso gertu gauz. Hotxa dekogu hemen, orduan, badakigu zer jarri bardogun, bai? Hau, eta hau. Eta orain ikusi aldugu inguruen zer dauen, bai? Bale, ikusten ari naz santutegi bat han. Bale, eta bale, jumigara onantza, bale? Orduan, eingo dugu salto hemendik. Eta ea heltzen garen, Bale, aizea dagoela moten dau. Astiro jungo gara laugarren herrirantza, bai? Badeko guia lokalizatuten ondauen. Txaron, santutegi bat ikustu zu hor. Santutegiak gertu dauzen guztitan enbidie, bai? Ai. Bale, ez dekote energerik, bale, hori da. Bale, jungo gara hemendik. Eskapauko gara, hori da. Eta gizat dauen hemen gainien. Goblin bat, kontuz. Bale, lo da, ezta? Ui, jauzineko palue. Jauzineko arma. Ake jungo gara hemendik, eta listo. Bale, hor behien, bale. Eta hori zer da. Itxaron. Astensore bat. Ezin dut egin, bale. Karo, honetan pisuak entzen baldin badot. Ez da konpensote, bale. Venga, hengo dugu salto ona. Hori da. Eta, badekogu beste santutegi barri bat. Bale, ba gauz ja santutegi barruen. Eta gainera santutegi hau egin ondoren, bale, lortuko dugu laugarren simboloa eta beste bihotz bat desblokea balko dugu, bale? Orduan, jarriko dugu hau hemen. Eta, bale. Osa, elektrizitaterekin funtzionatzen dau santutegi honek. Ok. Giltz bat behar da hau zabaltzeko. Eta... Bale. Kontuz honekin. Motxak! Ostras, pentsau dut, benetan, pentsau dut fallo dodala, baina ez. Bale. Bale, hori da. Bale, bai. Eta hartuko dugu, fletxa hartuko dugu, bai. Bale, honan ez dugu fletxa galtzen. Eta hartuko dugu bigarren bola, bale. Honi esker ja, zirkuitu ez osatu alko dugu, bai. Hori da, jarriko dugu hementxe. Aktibatuko da hau, eta jausiko da lurrera bom, bale. Eta jazta. Zezan kofre lortzeko? Kofre honetan egongo da giltza, ezta? Bale. Jo, flipotu geratu nasa dut. Ostras, hau dana egin dugu lortzeko giltza? Bale. Eta ja sartu aldugu giltza hemen. Salduko datia. Bale. Bale, adi. Bale. Erresa da. Vale, aguanto dos bigolpe. Oye, ma. Ahí va, bueno. Vale, ostras. Vale, hori ezin dut hartu. Ez dugu hartu behar armori, vale. Orduan, orain. Vale. Imaginatzen dut. Hau. Vale, momentu bat. Vale. Ya está. Errez, ez da. Pentsetan aban bestalean berdina inversala, baina ez, ustot hau eredu moduen, ez? Hau eredua dala, ez? Eta santutegia eginda. Vale, eta hor dekogu gure laugarren simboloa. Vale, ba. Egin dugu ja santutegia. Eta hemen dekogu, vale, posadatz bat. Eta honi esker saldi bat. Eskatu eko dugu gure saldi bat. Momentu bat. Oindala, ez dakit horreko kapitula izen zan, ala oindala kapitula batzuk, baina saldu eskusen fletxa batzuk, eta ondo datorre fletxak aukitie. Venga, hori da. Vale, hori da, salduko txaguz. Vale, salduko dotxaguz. Topazio bi, irurenda iruro gerrupia, eta salduko txaguz bebai gema honek.
vale? Merkagoak diez, baina asko dekoguz, orduan emongozku ez 850 rupia. Eta bat dekoguz 2550 rupia. Vale? Orduan hemen dekogu Hunter eta junal gara saldiarekin, bai? Vale. Epa, ezin dugu. Oh, ezin dut salto insaldiagaz. Ba, zebe, jungo gara. Aitxon, igual eskatu dut saldiari tortie. Zone? Epa, bueno, botoi guztiak joduaz. Vale, esaten dau Hunter ezin dala etorri. Bai, bueno, oinez jumiko gara, toketan dan lekure, bai? Ze, hau egiten dut, eta Hunter ezin da etorri. Vale, venga. Hemen erritzoa dekogu. Hori da. Epa! Ah, vale, karo, piztia. Silencio con as. Vale, hori izan da piztia, laugarren piztia, bai? Claro, hemen gainera ez da santutegirik, ez? Ez dut ikusten. Santutia bat ikusten du, baina han. Ez dakit beroa aguanto barko dugun, ze ikusten dut bero handia dagoela, bai? Ez dakit ikusten duzuen hor termometruen, bai? Beroa nahiko altu dagoela, orduan zehozer barko dugu bero hori aguantetako, bai? Todo proba, Igual txartu urtetan da, Vale? Vale, 8 minutu, ondo. Zer saltzen da honek? Bai, fletxak interesatzen jakuz. Gero eta fletxa gehiago beto, ondo datoz. Tipo berriro be? Vale. Eta honek? Gero eta gehiago beto, benetan, laro eta mabideko guz. Eta hemen, vale, hoteltzo bat, imaginatzen dudala. Vale. Ez denda badabe bai. Vale. Eta honek zer saltzen dau? Vale, saltzen dau gauza batzuk fletxak edo behar badoguz goron irira junbarko garela, baina xiokak ezin diela goron irira sartu. Ez dakit xiokak gu garen ala zer, baina bueno, jungo gara aruntza, ez? Txon, eskairatxo batzu dugu hemen, igoko gara hemendik, eta hemendik ikuselko dugu. Vale, imaginatzen dut hori dela goron iria, vale? Eta hor dekogu santutegi bat, santutegi hori egingo dugu, bai? Zeolan desblokeauko dugu puntu hori, bai? Holan, bidei harinak egiteko eta nadalako. Orduan, jungo gara astiro arantza, bai? Hartu barko dugu, lortu dugun hori fruta hori, janari hori, bai? Bero aguantetako, ze imaginatzen dut temperatura gora ingo dauela. Vale, orain bai, ikusten duzu ja beroa, vale? Ikusten duzu link txarto dauela, vale? Ja beroa dau, orduen hartu barko dugu lehenengo hau, vale? 6 minutu diela. Eta gero hartuko dugu bestea, vale? Ez dakidana da zer egin, vale? Ze ekipamentu behar dugu, bai, aguantetako, beru aguantetako. Vale, momentuet, ingo do proba. Sartuko gara barrura, begiratuko dugu, eta gero jungo gara santutekia egitera, vale? Holan, minutu guztiak aprobetxetan duguz ondo, bai? Epa. Vale, xiok bat ezin da ziodelara sartu. Vale, da esan dozkune oasiko, herri horretako emakumeak, ez? Xiokak, ez? Ezin diela bertara sartu, vale? Tipo da hemen. Vale, antza danez gizonak ezin die herrira edo irira sartu, ez? Vale, eta estaten ari da, vale, badakile zelan sartu, ez? Zelan kolao, zelan sartu. Vale? Tipoa dau antza danez, gizoma dau, vale? Lortu emana sartzi, vale? Vale, antza danez tipo hau topatu alda Ziudadelan eta Bazarrean, vale? Seken Bazarrean. Bazarra da gu egungaren lekue, vale? Lehen egungaren leku hori. Sartuko gara, ingo dugu ja santutegia, vale? Aukiteko santutegia desblokeatuta. Ja, heldu gara santutegira, hori da. Eta beste santutegi elektriko bat. Barko garela. Vale, momentu bat. Akarreko dugu aguna.
Ja, hau kentzen baldin badot hemendik, vale, onaino neltzen da. Eta honek albidetzen dau hau aktibatzen, vale. Oso harin junaz, orain bai, vale, badekogu hori da, badekogu hau, eta honekin ataralko dugu kofrea, ezta? Vale, eta hau egiteko, hau jarri barko dugu, hemen. Hau jarri barko dugu, hemen, eta hau jarri barko dugu, hemen, ezta? Txaron. Igual, itxaron, hemen. Izan like? Bai, hori da. Vale, eta hori deko kofretxo. Gainera kofrea, ikusten duzuen moduen metalezkoa da. Orduen honek bebai, balia da. Vale, hori da, zabalduko dugu, zen motozkoen espada del rayo. Kontuz, Eta orain jumer gara beste aldera. Hemen, ezta? Itxura guztia deko. Hora, vale. Orain, ekarri bar dugu gauza guztionek onantza. Vale, orduan hartuko dugu hau. Pum, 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 pum. Eta soltauko dugu hemen. Vale, eta beste hau hartuko dugu, hori da. Eta soltauko dugu. Txane, txartu indotela. Txane, momentuat. Hemen. Hartuko dugu, vale. Zehonek bebai elektrizitatea transmititzen dau, eta jarriko dugu hemen. Eta badekogu beste kajatxo bat, beste metalesko kutsa bat edo, bai? Eta hau jarri beharko dugu hemen. Eta bestea beste aldean, bale? Hemen. Oi, ama! Listo. Bale. Kriston mini jaso dau linkek, baina bueno. Bale, badeko guia egin da, bale? Gainera zatutegiak, bueno, bizitza guztia emoten dotzue behin egiten dozu zenin, orduen. Bai, hasta, beste simbolo bat, eta Xeika herriko santutegia egin da. Eta hor dekogu beste simbolo bat, bale? Bosgarrena, bale? Jazta, badekogu santutegia, eta nik uste dut hemen dikitziko dugula gaurko kapitula, ze nahiko txukin dugu, ja heldu gara laugarren herrira, kostobiaku, baina lortu dugu, eta urrengo kapituloan egin beharko duguna da, jakin zelan sartu. Laugarren herrian zelan sartu, ze momentu honetan ezin gara sartu, bale? Orduan, betiko moduan, gustatu baldin badetsue, emon like, arpidetu ez basozi arpidetuta, eman kanpaitxori notifikatuak izateko, eta ikusiko gara urrengo bideo baten. Agur!